Bueno, bakizu urtero bezala nola ez? Kriston presioa dakagun irakurri behar dugula eta hola, bueno, bion artean irakurri behar dugu, orden zakin nundi nora, zu nola ikustezu? Ez dakit, baintza, igual zu hasi. Ni nundi nora? Nahi dezun bezala intza, zu hasi. Bueno, orduan, ni hasiko naiz, eta gero ordan zu zeituko zu. Bueno, zeiten dugu, iparraldeko edo... Bueno, Endaian gaude ez. Endaian gaude, bai, ia da. Bueno, orduan ingo dugu Endaiako, bueno, bai, ez? Ados. Bueno, ea. Egunotakoa bezalako itsas denborale batean izan zen iaz. Hor lertu zen itsasoko ez ezik beste olatu bat. Kritika bat EITB-ri. Bueno, ETB biri zehazki. Enbataren notizia jarraitzeko zuzeneko konexioetan lortu baitzuten bere funtzio publikoaren gailurra. Kostaldeko herrietako euskaldunak beretzat hizketan gazteleraz jartzea. Olatuak baretu zirenean, olatuark utzi zuen bere sedimentua. Handik laster azaldu zuen EITBek euskaldunen hitzak euskaraz emitituko zituela erdalkatean ere, gauza bera elebietan esanarazi gabe. Baina hemen da berriz olatu zarraren aroa, eta urak bere bidera bezala entzun ditugu berriz zauztarrak eta bermeotarrak gaztelera jatorrean. 18 elkarrizketatuetatik 2 euskaraz, atzoko teleberrian. Komunikabide elebidunek euskara norekin nola eta zertarako erabiltzen duten, bai Ondabaskan eta bai Garan, gai horrek badu mamia. Baina denen artean inork izatekotan medio publikoak luke ardurarik handiena. Hor dugu adibidez, El Conquistador saio sonatua, beste gaitz askoren artean hau ere baduena. Partaideak asko dira euskal hiztunak, ikusentzuleak ere asko eta asko euskaldunak. Eta nola lortzen duen ETB-bik, euskaldunak erdara zentzuten jartzea. Ez da hizkuntza kontua bakarrik, mundu erreferentzial kontua ere bada. ETB lehiaketan aurrera egiteko, adibidez, jakin behar duzu. ¿Cómo se dice en Murcia? Edo bi aukera hauetan zein den zuzena? Belen Esteban, Okiko Ribera? Eta ez da mundu erreferentziala bakarrik, ahoskera ere bada. Betiko aurkezleak oraindik zaraitzu esan ezin da sumatzea. Eta ahoskera hurbiltasuna da, eta errespetua. Ez da gainera ahoskera bakarrik, ikuspuntua ere bada. Non duzun ardatza. Zeren Reyes Pradok adibidez, ahoskera dotorea du euskaraz, baina beti paradoxa berean kateatzen dute. Andaluziatik euskaldunoi begira. Bart ikusi berri dugu iauterietan, zalgitzeko dantzariai sebillanak erakusten. Eta Michel Etxekauparri zuen euskalki berezi hori esaten. Bueno, ala ere pixka berezia da, ez? Bueno, pixkat igual bai. Euskalkia, ezin dute indar bat egin, delaen xiberotarrek? Guk ere iten dugu, ez? Zakit, behingoan ETB xiberora joaten dela, zakit, ten alduzu Frank Dolozdor bezala, edo... Bueno, intzez da gaia, ez da? Ez da gaia, ez da gaia. Nik ustu gaia dela, Bai? Bai, nik ustu baietz, baina, bueno. Beraz, alegia ikusleok aurkezlearekin identifikatuta eta euskaldun jende aborigen exotiko aztergai. Ikusten gaia da. Bai. Hori da. Sevilla etxekotu eta zalgize arrotzegin. 8 apellidos vascos, haren albokateak dira, kalteak dira oraindik. Todos los apellidos vascos, esea asko markatzen dutez? Todos los apellidos vascos, hori bezala. Hor, abizenak ez dira arazoa. Abizen horiek norenak diren da kontua. Boris Izagirre, Willy Toledo, horiek dira Euskal Herritarrentzat, hegoaldeko Euskal Herritarrentzat, intereseko eta erreferentziazko pertsonak. Baietz esango didate, horiek direla Euskadi errealeko erreferentziak. Eta izan, segurasko izango dira. Besterik da EITBek hori elikatu behar duen. Mundua ez dela Euskal Herrian bukatzen, esango didate. Ireki egin behar dela mundura. Eta ados, zabal gaitezen, Kanadara, Madagaskarrera, Indiara, mundura. Ekar ditzagun elkarrizketatuak mundutik. Ez baitago gauza itxiagorik mundu Espainiari deitzea baino. Eta EITB Euskal Herriko
Ego Euskal Herriko erdaldunei mundua euskaraz edo euskararantz behintzat erakusten ari ordez gehi egiten ari zaigu euskaldunoi mundua delakoan Espainia erakusten. Nik uste dut, ja, bukatzen dugunean bota berdugula sarriren zerbait. Bota zazua. Ez, alegia moroa gara belaino artean, gainera idatzitara ematen badugu hobeto. Bai. Moroa gara belaino artean. Edo deaborrak telatu eta? Loreak mendian, Baki artesagoak zuloetan. han etxegoien, Bueno, Zumaiko flix ez da gaia. Bueno, ale ba.